gaur abuztuko egun 13 egun honetan bertan biltzeko saiakera egiteagatik, bai udal teknikariei eta baita herri ordezkariei ere hemen deialdiari erantzun eta udalbatza honetara gerturatu izanagatik, badakit datak ez direla errexenak guztientzat, baina aipatu genuen ere udaran zehar egin beharreko udalbatza bat izango genuela eta horren deialdiari erantzuten dio gaurko bilera honek. Hasiko gara ongi iruditzen bazaizue eguneko aztergaiekin. Lehenengo puntua 2026ko martxoaren 26an izan genuen bileraren aktaren onarpenari buruzkoa da, hala badagokio, ez dakit norbaitek zerbait esatekorik duen. Ontzat eman dezakegun, adostasunez onartuta emango dugu 2026ko martxoko bileraren akta. Eta bigarren puntura pasako gara, 2026ko bigarren hiruileko informazioaren berri ematea da. Bertan ordaintzeko bataz besteko epea, merkataritza operazioetan dagoen berankortasuna eta aurrekontuaren exekuzioari buruzkoa da. Hiruilero egiten dugun bezala, bai foru arauak horrela adierazten duelako, foru aldundiari eta udalbatzari eman bartzaio aurrekontuaren egikaritzearen berri eta kasu honetan bigarren hiruilekoari dagokionean Hondarribiko udala eta Arma Plaza Fundazioak 4,5 milioi euroko ordainketak egin dituzte eta bataz besteko ordainketa epea 5,24 egunekoa izan da. Bestalde batetik aurrekontuaren exekuzioari buruzko informazioa ematerako garaian, aipatu nahi nuke ekainaren 30 arte gauzatutakoan jasotako ekarpenak edo diru bilketa likidoa 12.900.000 euro eskasekoa izan dela eta gauzatutako gastuak edo ordainketa likidoak 13 milioi euro terditik pixkat goragokoa izan dela. Teknikarian txostenetan jasotzen da aurrekontuaren egonkortasunari buruzko helburua betetzen dela eta bertan jasotako xehetasun guztiak kontutan hartuta hiruilekoaren informazioaren berri emanda geratzen da, ez dakit zalantzarik edo argipenik behar den. Ez? Berri emanda aurrekontuaren gauzatzearen inguruko informazioa. Hirugarren puntura pasako gara beraz, pertsonal gaiei buruzkoa. Hemen 2080 alkate dekretuaren berri ematea da, ekitaldi hontakoa, eta gogoratuko duzute apirilaren 30ean burututako ohiko udalbatzan informatika sailean genuen zerbitzu prestazio kontratua barneratzea edo udal zerbitzu bezala pasatzera adostu genuela. Udalbatza hartan hartutako erabakia oinarri hartuta, azpikontratatutako enpresan Hondarribiko udalanentzat lan egiten zituzten 2 langileak subrogazio bitartez jasotzeko prozedura martxan jartzeko eskatu nuen. Prozedura hau idazkari jaunaren legezkotasun txostenean adierazitako bidea jarraituz bideratu zen, hau da langile estatutuaren 44. artikuluaren eta 2001/23 ES zuzentarauaren eta jurisprudentziaren doktrinak eskatzen dituen oinarriak betetzen direlarik. Eskatutako prozedura denboran luzatzen ari zela eta uztaileko lehenerako epemuga helburua jarri nuen eta teknikarei eta azpikontratatutako enpresari eskatu nien egiteko zeuden betebeharrak epe horretarako burutu zitzaten. Baina epea gainean genuela, ekainaren azken egunetan, kontu hartzaile jaunak fiskalizazioa etzegola eginda adierazi zuen eta beraz, epea uztailaren 15 arte luzatzea eskatu nien eragindako guztiei. Honek egia esan, 2 langileengan eragin zuen ezinegona ere nabarmena izan zen, noski. Eta gaur hemen eztabaidan dugun txostenean azaltzen den moduan, uztailaren 15ean oraindik fiskalizazio txostena egin gabe zegoen eta idazkari jaunak adierazi zuen apirilerako egindako udalbatzarako txostenean adierazitakoarekin berresten zela.
Hori horrela, uztailaren 15ean gizarte segurantzan altan eman ziren 2 langileak eta hortik eratorritako Hondarribiko udaletik soldata jasotzeko eskubidea jaso zuten langile hauek. Testu inguru hori kontutan hartuta, kontu hartzaile jaunak erreparo txosten bat egin zuen adieraziz kontratazioa etzela fiskalizatu eta nominarengan eragina zuela eta langile hauen nominan erreparoa adieraziko zela. Beraz, lehen aipatutako legedi eta jurisprudentzia kontutan hartuta eta langileek lan egindako soldata jasotzeko eskubidea lehen etxiz, lansaria jaso zezaten erreparo txosten hori altxatu egin nuen dekretu bitartez. Hori da, 2080 dekretuaren dokumentua edo. Ez dakit galderarik badagoen. Bai, Marea, zurea da hitza. Egunon. Guk galderarik ez, baina bai hausnarketa txiki bat partekatu nahi dugula. Puntu honetan, apirileko osoko bilkurara itzuli behar dugu lehenik. Apirilean, gobernuak informatika zerbitzua barneratzeko proposamena ekarri zuen plenora, eta gure taldeak EAJ-PNVk aurka bozkatu zuen. Ez genuen aurka bozkatu informatika zerbitzuak udalak zuzenean kudeatzeko aukerari. Espediente horri bozkatu genion aurka, ez egoelako behar bezala itxita, eta kontu hartzailetzaren txostenak ere zalantza ekonomiko eta finantzario garrantzitsuak planteatzen zituelako orduan. Orduan esan genuen, ez gaude barneratzearen aurka, baina ez dugu gaizki egindako espediente bat babestuko. Eta gaur, hilabete batzuk geroago kontu hartzaileak bere txosten bat ekarri du mahai gainera eta gure kezka horiek areagotu egin dira. Izan ere, txostenak prozeduran hainbat arazo pilatu direla jasotzen du. Aurretiazko fiskalizaziorik eza, kreditu aldaketaren inguruko arazoak, erabilitako prozedurari buruzko zalantzak eta finantza kontroleko aurkako txosten batetik aldenduta hartutako erabakia. Eta garrantzitsuena, kontu hartzaileak berak proposatzen du apirilearen 30ko osoko bilkuraren akordioa eta haren ondorioz hartutako ekintzak ofizioz berrikusteko prozedura hastea, nulutasun arrazoi bat egon daitekelako. Beraz, apirilean esan genuena ez zen kapritxo bat izan. Ez genuen aurka bozkatu berriro diot informatika zerbitzua indartzearen aurka geundelako. Ez genuen aurka bozkatu langileen aurka geundelako. Espedientea behar bezala eginda ez egolako bozkatu genuen aurka. Eta gaur, kontu hartzailearen txosten berri honekin denborak arrazoia eman digula uste dugu. Eta hemen, bada beste gai bat ere, bereziki deigarria egiten zaiguna. Oposizioan urte askotan entzun behar izan genituen gaur egungo alkatearen eta botxanitzen lekzioak kontratazioari, eragozpenei eta administrazioaren funtzionamenduari buruz. Eragozpen bat zegoenean dena zen eskandalu. Orain, gobernuan eragozpenak altxatu, aurrera egin eta arazoa konpondutzat jotzen da. Eta guk ez dugu gaur egun eragozpen bat altxatzea legez kanpokoa dela esango. Ez da hori kontua. Kontua da, erabaki estrategiko eta egiturazko bat hartzen denean, bide administratiboak ere sendoa izan behar duela. Informatika zerbitzua udalaren oinarrizko zerbitzua da. Horregatik, hain zuzen ere, ezin dugu ulertu hain garrantzitsua den zerbitzu baten barneratzea horrelako zalantzekin egin izana. Zerbitzu publiko sendoak bai, barneratzeak ere bai, behar bezala eginda badago noski, baina bermerik gabeko administrazio bideak ez ditugu babestuko. Eta batez ere, ezin dugu onartu oposizioan hainbestetan eskatu zeniguten zorrostasuna gobernuan zaudetenean zuek ez aplikatzea. Beraz, apirilean aurka bozkatu genuen, gaur txosten berri hau ikusita gure jarrera are gehiago berresten dugu. Eskerrik asko. Eskerrik asko, beste iritzirik. Josu? Bueno, nik ez dute oporotatik eturri eta es un espero. A ver, yo en el tema de este asunto quiero hacer una especie de reflexión. No es un tema, yo entiendo que de alguna forma, en el tema laboral, cuando de alguna forma tiene dos personas que en su momento presentan el tema de la judicatura y de alguna forma yo creo que se encuentran en fraude de ley, como se encontraba en este caso los medios informáticos, pues que el ayuntamiento en todo caso intente buscar algún tipo de soluciones. Pero es verdad, a mí lo que me preocupa un poco es el fondo de la cuestión y un poco a dónde nos dirigimos con este tipo de políticas laborales, es decir, que lo que es ingeniería laboral.
lo quiero engarzar sobre todo, por ejemplo, con el debate que tuvimos en el tema de Armaplaza, cuando de alguna forma la auditoría nos expresó cuál era el camino fundamental, sobre todo el tema de la contratación, el cual decía que de alguna forma tenía que tener unos procedimientos determinados y hubo un informe de auditoría que de alguna forma ponía un poco en contradicción lo que se dijo en aquel momento. Es verdad que en esa reunión se dijo, no, se van a cambiar los informes y el tema pues, se va a modificar. Yo no voy a entrar. Es un debate que está ahí. Me preocupa. Me preocupa sobre todo porque estratégicamente lo que no quiero es que este tema laboral vayamos buscando posiciones B que de alguna forma luego no lo resolvemos y al final incluso enfanga la situación. Y el tema del reparo que en este momento nos viene a cuento. Viene a cuento en esa estrategia. Yo lo que quiero es que de alguna forma reflexionemos y las cuestiones que de alguna forma sobre el tema de las subcontrataciones, cómo las que de alguna forma pudieran estar en fraude de ley se puedan adaptar al tema del ayuntamiento, no es tan fácil como decir, bueno, aquí los metemos y punto. Porque eso tiene sus connotaciones. La administración es muy lenta, es muy garantista. Entonces, te exige una serie de condiciones. Yo simplemente quiero hacer esa reflexión, sobre todo para nosotros, de cara internamente, para que luego no tengamos problemas con la gente que esto y lo otro. Y bueno, yo creo que lo que están sufriendo aquí en este momento son los servicios informáticos, que tienen un salario en este momento que se les ha establecido por debajo de lo que es el Udalhitz en este caso, pero en todo caso es una situación que está ahí y que de alguna forma no sé cómo habrá que plantearlo, pero me preocupa este tema. Y es verdad que, bueno, que la cuestión es que esta reflexión hay que hacerla por si de alguna forma se intenta o hay intenciones de hacer otros movimientos estratégicos en ese sentido, que lo pensemos antes de hacer ningún movimiento, simplemente eso. Eskerrik asko besterik. Bueno, nik bakarrikan adieraziko dut egoera honen aurrean karrerazko funtzionarioen txostenak zentzu ezberdinetan izan direla. Legezkotasun txostena badago, bai apirilerako udalbatzarako egindako legezkotasun txostena badago, aipatu dudan bezala zerbitzuen internalizazioa lege esparruan jasota dago, aipatu dudan modura langileen estatutuko artikulu batean oinarritzen da subrogazioa, eta aipatu dudan modura jurisprudentzia ere badago, epaitegietako jurisprudentzia ere badago egin den prozedura hau egiterako garaian egin zitekeela adierazten duena. Hemen gertatu dena da, karrerazko funtzionarioek egin dituzten interpretazioetan desberdintasunak daudela. Eta horren aurrean, erabaki bat hartu dela, legezkotasun txosten baten barruan, aurrera jarraitzeko egin nahi zen helburu horrekin. Orduan, ez da txosten bakarra, baizik legezkotasun txosten ezberdinak egon diren mahai gainean eta kontrajarriak ziren txostenak dira. Nik aipatu nahi dut apirileko udalbatzara jo denez, egindako txostenen artean aipatu duzun bezala egonkortasun finantzarioaren inguruko kezka, ez dut izan dela erabili duzun hitza, Maria, ez da? Kezka adierazten zela, eta hemen Josok adierazi duen bezala txosten horretan azaltzen zen eta subrogazioan jaso zen egoerarik berme gehien ematen zuena jaso dela. Eta materializatu egin behartzen adostasun bat udalbatzak horrela erabaki zuelako. Eman ziren 2 hilabeteko epea materializatzeko, 2 hilabetetan etzen materializatu, 15 eguneko epe luzagarri bat onartu zen, ustez falta ziren dokumentazioak egiteko bidea emango zuena, eta 15 egun horietan ere etzen egin behar ziren tramiteak, beraz, altan eman zen, udalbatzaren eta herriaren erabakia hori zelako, eta horretan oinarrituta. Orduan, uste dut ez dagoela zalantzan internalizazioa lege esparruan jasota dagoen prozedura bat dela, jarraitu den bidea lege esparruan ere jasota dagola eta egin den bidea izan dela idazkari jaunak legezkotasun txostenean adierazi zuen bide berbera, eta gero tramiteetan eztabaida sortu denean txostenen bat falta baldin bazen,
horrek ez du esan nahi eten egin behar denik udalbatzaren erabakia, baizik legezkotasunaren barruan hartuta dagoen erabakia izanik aurrera jarraitu egin behar dela. Eta aurrera begirakoan, niri bai gustatuko litzaidakena da, udal teknikari guztien artean, iritzia bateratzea, eta horrelako prozedurak egin behar diren kasuan, iritzi horiek bateratuta izatea eta aurrera egin ahal izateko, ez hainbesteko denbora, ez hainbesteko zailtasun eta ez hainbesteko traba izatea, egingarria den zerbait egiterako garaian. Bueno, pasako gara hurrengo puntuetara, ez bazaizue inporta laugarren, bosgarren eta seigarren puntuak batera azalduko ditut, izan ere aurrekontuen kreditu aldatzei buruzkoak dira hiruak eta hiruak batera azalduko ditut eta gero banan bozkatuko ditugu, bakoitzak prozedura ezberdin bat eragiten duelako. Hondarribiko udalak zenbait inbertsio egiteko bete beharra duela eta aurrekontuetako hainbat partida mugitzea proposatzen da 3 puntu hauetan, laugarren, bosgarren eta seigarren puntuetan, eta hain zuzen hauek dira egin nahi diren lanak kontrataziora aurten ateratzeko moduan dauden inbertsioak direlarik. Alde batetik, kiroldegiko obra eta obra zuzendaritzarako 1.375.275 euroko inbertsio aurreikusten da, futbol zelaiko mantenu lanetarako 1.200.000 eurokoa, Solbesko bidegorrian interbentzioa egiteko 280.000 eurokoa, babes ofizialeko etxe baten erosketarako 187.000 eurokoa, landa eremuko bide azpiegituretan berrikuntza lanak egiteko 375.000 eurokoa eta San Nikolas baluartean egin beharreko lanetarako 2.300.000 eurotik gorako kopurua aurreikusita dago. Bestalde, kreditu orokorrean zegoen partida dirurik gabe geratu da eta ez ustekoei edo aurreikus ezin diren gastuei aurre egin ahal izateko 300.000 euroko partida gehitzea proposatzen da. Kreditu hauek udal aurrekontuetan edo udal aurrekontuen partidetan izateko 3 formulazio ezberdin erabili dira eta horien txostenak jaso dituzute bai laugarren, bosgarren eta seigarren puntuen dokumentazioarekin. Alde batetik, onartuta genuen aurrekontu partidetatik zeuden partidak elkar trukatzeko kopuruak erabili egin dira, guztira 691.000 eurotan baloratuta. Bigarrenik, diruzaintzako gerakinen kredituak txertatu egin dira, 1.716.000 euroko kopuruarekin, eta azkenik, ekitaldi ezberdinetan jasotzeko konpromiso kredituen onarpen bidez, 3.240.000 eurotik gorako ekarpena, 2027 eta 2028 ekitaldietan gauzatuko diren kopuruen bitartez. Bakizue inbertsio eta sari garenez, ekitaldi ezberdinetan egin daitezkela, baldin eta 12 hilabete urtebete baino gutxigoko lanak baldin badira, baina 12 hilabete baino gehiagoko lanak direnean, horiek periodifikatu egin behar direla ekitaldi ezberdinetan, eta hau da konpromiso kredituen atalau. Ez dakit galderarik baduzuten. Galdera ez, baina berriro ere gure hausnarketa partekatuko dugu. 3 puntu hauek ere elkarrekin baloratuko ditugu, denak batera, aurrekontuen inguruko aldaketekin zerikusi hautelako. Lehenik eta behin, esan nahi dugu, EJPNV-tik behin baino gehiagotan eskatu dugula, urte honetan zeharre aurrekontuan jasotako dirua mugitu eta proiektuak aurrera eramateko behar ziren kreditu aldaketak egitea, beraz, alde horretatik, pozik gaude, azkenean aldaketak ekartzen direlako. Baina badago gauza bat argitu nahi duguna. Aurrekontua, egia da alkatearen gauza dela, baina ez da soilik gobernuaren kontua. Udalbatzan ordezkaritza dugun alderdiok ere proposamenak egiten ditugu, eta azken hilabeteotan, hainbat proposamen egin ditugu Hondarribiarentzat garrantzitsuak diren proiektuei buruz. Eta batzordean bertan esan zen,
Aldaketa hauek prestatzeko udal sailen eskaerak eta gobernuaren beharrak hartu dituztela kontuan. Eta gure galdera da, oposizioko taldeen proposamenak, guk ere herritarren eskaerak eta proposamenak aurkeztu ditugu azkeneko hilabeteetan beharrezkoak diren proiektuekin eta inbertsioekin. Ez genuen espero noski gure proposamen guztiak automatikoki onartzea, baina bai espero genuen aztertzea, baloratzea eta altzen neurrian kontuan hartzea. Eta oraingoan ez da horrelakori gertatu. Gobernuak bere lehentasunak ezarri ditu, bere saiek planteatutako beharrei erantzun, baina oposiziotik egindako proposamenak ez dira kontutan hartu. Eta hori da gure desadostasuna. Ez aurrekontu aldaketak egitearekin, baizik eta egiteko moduarekin. Hala ere, ez dugu dena blokeatuko noski. Izan ere, aldaketa hauen barruan, Hondartza futbol zelaiaren belar artifizialaren proiektuarekin lotutako partida jasotzen da, baita ere auzobideen inguruan egin beharreko inbertsioak, eta hori azkeneko hilabetetan behin eta berriz eskatu dugun zerbait da. Horregatik, hemen argi utzi nahi dugu. Hondarribiarentzat onak diren proiektuak, guk defendatu ditugun proposamenak erantzuten badiete, alde bozkatuko dugu. Ez dugu ezetz esango, baina proiektuaren arabera bozkatuko dugu. Guretzat, hori da oposizio eraikitzailea egitea. Aurrekontua exekutatzea nahi dugu, proiektuak aurrera ateratzea nahi dugu, eta gobernuak Hondarribiarentzat beharrezkoak diren inbertsioak egitea nahi dugu. Baina aldi berean, oposizioaren proposamenak ere entzun eta kontuan hartzea nahi dugu. Azken batean, gobernuak gehiengoa dauka, eta bere lehentasunak ezarri ditzake noski, hori argi dago. Baina gehiengoa izateak ez du esan nahi gainerako udal taldeek ez entzutea. Eskerrik asko. Eskerrik asko, beste hitzartzerik. Bai, Josu, zurea da hitza. Bai. A ber, nik hasieran pixka bat harrituta nago prozedimentoaren inguruan ere egin diren asuntoakin, ez da? Nola eraman dan modifikazio hau. Es decir, me preocupa un poco la gran filosofía contradictoria que puede haber en este equipo de gobierno y cuando estaba en la oposición. Ese es un poco el problema que no es que me preocupe, sino que veo que altera sustancialmente las formas de actuar. Yo estoy de acuerdo que no es lo mismo estar en la oposición que en el gobierno, porque tienes que tomar actitudes, pero mínimamente las reglas y mínimas que has exigido las tienes que respetar cuando estás en el gobierno. Me refiero de cara al resto de la corporación. ¿Y cuál es la sorpresa? Que desde el principio, tomaste una vez que de alguna forma hubo ya la liquidación, vía, por ejemplo, decretos, se modificó un tema de la compra de la casa de Etxebizitza. Se aprobó quitando, por ejemplo, del crédito global unas partidas y se aprobó una serie de vía decreto. Por ejemplo, entre ellos está el tema del boleo de Saindua y tal. 1, 2, 3, 4 decretos al margen de alguna forma de lo que es la política de transparencia. Claro, tú metes una partida en el presupuesto de crédito global y luego lo vas quitando. Es decir, si en un debate del presupuesto se discute un presupuesto y luego a partir de ahí dices que luego no vayas a hacer y de alguna forma introduces otras partidas, estás devaluando el propio discurso del presupuesto. Estás haciendo otra cosa que lo que no has dicho es lo que ibas a hacer. Hemos aprobado un presupuesto con unas partidas, pero luego lo vas desgranando en el sentido, como no lo voy a hacer, cojo de aquí y lo meto. Eso no es transparencia, eso no es un debate. Porque, claro, nosotros también tenemos una serie de propuestas que realizar el tema de la modificación y, de hecho, yo presenté, al margen del tema, propuestas de modificación de crédito. Hace 2 meses presentamos una serie de cantidades, por ejemplo, por ejemplo, el tema del ARI de la parte vieja. La parte vieja está como está. En su día había un ARI. Ya nos hemos olvidado del tema del ARI de la parte vieja. Hay que empezar a pensar ya de alguna forma en revitalizar el tema de la parte vieja. ¿No? ¿Qué vamos a esperar? ¿El plan general? Bueno, hay otras fórmulas. Por ejemplo, en el tema de la Alameda también hicimos una propuesta. El tema de Mendelu. Bueno, ahí vamos diciendo que no sé qué y estamos ahí, está Mugondo, que se cae y no se sabe qué es lo que va a pasar. Se está intentando buscar partidas el gobierno vasco para que arreglemos a esta gente por lo menos unas ayudas. Habíamos puesto una partida de 500.000 euros, por ejemplo.
Bueno, el tema pues, todo el tema de la colocación de marquesinas para los autobuses. El tema, por ejemplo, del tema de Javier Ugarte. Javier Ugarte es un proyecto estratégico y este equipo de gobierno lo está olvidando. Yo siempre suelo decir que cuando se entra al gobierno, lo importante es tener proyectos. Y Javier Ugarte es un proyecto que está ahí y no sé por qué. Sí, estamos con la Plaza de Toros, que me parece muy bien. Pero hay que marcar estrategias desde el principio. Esa es un poco la cuestión. Yo creo que ahí es donde, de alguna forma, entonces, bueno, es un proyecto estratégico. El tema bueno, hay una especie de idea de que hay que empezar a decir que la Guardia Municipal en este momento, donde está, pues no está en un sitio muy excesivamente acondicionado. Pues yo creo que la cantidad de gente que está trabajando ahí en un sótano que, bueno, yo no sé si en este momento reúne las condiciones suficientes. Hay que empezar a pensar en esas cuestiones, etcétera, etcétera. Hicimos unas propuestas, no se han tenido en cuenta. Bueno, ahí están. Y luego, a raíz de eso, pues nos viene el equipo de gobierno, en este caso, pues con una retahíla de tres posiciones. La primera, sobre el tema de unas modificaciones de crédito de otras partidas, y luego viene lo que es el del reglamento de tesorería y luego objetivos, objetivos a largo plazo. Bueno, a mí me parece bien. Yo no estoy en contra de esto. O sea, no estoy en contra. Pero, hombre, yo lo que creo es que lo que se predica hay que ejecutarlo. Habéis predicado 50.000 veces la participación desde el principio, cuando empezasen los presupuestos, cuando entraseis en el equipo de gobierno. Hoy en día, en este momento, con este planteamiento que habéis hecho sobre el tema de la modificación, es la antítesis de lo que es una parte democrática. No me hagas con la cabeza que no, porque es así. Es que es así. O sea, habéis marcado una serie de criterios en los cuales os ha importado tres narices lo que pensemos el resto. Esa es la realidad. Y eso no puede ser. Por lo tanto, yo no voy a votar en contra de esas partidas, porque al fin y al cabo son partidas en las cuales siempre hemos estado a favor de ellos. Es el procedimiento. Me hubiera gustado que hace 2 meses, cuando hubiéramos planteado nosotros el tema de la modificación, pues en alguna comisión, pero no es este año. El año pasado pasó lo mismo. Yo presenté, sí, el año pasado pasó lo mismo, yo presenté una modificación y bueno, no hubo comisión y además, mutis por el forro, que sí, Igor, que no me hagas con la cabeza que no, que sí. Lo cual, bueno, pues hay que ser consecuente. Yo estoy de acuerdo que no es lo mismo estar en la oposición que en el gobierno y que a veces tomas decisiones, pero yo creo que equivocadas en el sentido de que no se predica, hay que predicar con el ejemplo. Y el ejemplo es todo lo contrario de lo que sale. Entonces, en resumidas cuentas, nosotros en esas partidas vamos a votar a favor la primera parte, nos vamos a abstener en lo que es el punto 4, no sé si se va a votar toda la vez o vamos a votar por puntos. El primero va a ir una abstención, sobre todo por la crítica que hacemos. En el punto 5, hombre, yo no voy a decir, el que de alguna forma al campo de fútbol se vaya 1.046.000, me parece muy bien. Y que se renueve el polideportivo también. Perfecto. O sea, no voy a estar en contra. Pero bueno, simplemente que se sepa que mi abstención, en este caso, en una parte, es una abstención crítica por el procedimiento que se ha llevado en toda su extensión. En lo cual, bueno, pues lo que está claro, que yo creo que no se ha jugado limpio, se ha jugado con el poder. Aquí estoy yo y hago lo que quiero. Es así. Beste hitzartzerik, Josu mesedez itzali. Bueno, ni hasiko naiz bukaeratik, zalantzari gabe. Oso deigarria egiten da, eta egia da aurreko urtean eduki genuen debate hau. Eta debate hau eduki genuenean, transmititu genuen, aurrekontuen debatea urtean behin egiten dugula. Eta hori dela gure asmoa. Urtean behin. Alderdi sozialistarekin 2026-rako aurrekontuetarako adostasun bat lortu genuen eta jaso genituen alderdi sozialistaren, ez dakit, 400.000 euroko ekarpenak 2026 urtean zehar egikaritzeko. Eta adostasun bat egin genuen 2026ko aurrekontuetarako. Eta berriro berretxiko dut, udal gobernu honen asmoa da aurrekontuen debatea ekitaldiko proiektuak urtean behin debatitzea. Baina, bueno, oposizioan dagoenean norbait egiten duen errexena da proposamenak onak dira,
baina prozedurari egingo diot kritika. Eta hori da hemen gertatzen dena maiz, udaletxe honetan gertatzen dena maiz. Orduan, proposamenak onak baldin badira, eta aurrekontuen inguruan debatitzen aritu baldin bagara, eta debatitu genuenean 2025ko amaieran 26ko aurrekontuak bagenekien hainbat proiektu aurrekontuan ez zirelak sartzen, izan ere oreka bat behartzelako, eta bazeudelako proiektu batzuk proiektua beraiek egiten ari zirenak eta ez genekienak zenbateko diru ekarpena behartzuten. Eta hitz egin genuen urtean zehar proiektuak prest zeudenean eta kontratazioa deitzeko prest zeudenean diru ekarpen horiek aurrekontuan txertatu egin beharko zirela. Eta proiektuekin ados gaude? Ez que deigarria da ze proiektuekin ados gaude? Nik ere aipatuko dut, deigarria dela, kreditu aldaketa bat eskatzen denean erregistrotik sartzea, eta ez aipatzea, niri adibidez. Aurrekontuen gora berak egin behar ditudanean, eta bai EAJak eta bai Alderdi Sozialistak erregistrotik sartu eta hor uzten dute. Eta gero aipatzen dute ez direla aintzat hartu beraien proposamenak. Jo. Eske deigarria egiten zait hori ere. Izan ere, EAJak sartutako, eta batzordea eduki genuen aurreko astean, hitz erdi bat etzenuten aipatu zuen proposamenen inguruan. Hitz erdi bat ere etzenuten aipatu batzordean, dela lan esparruko eremua, zuen proposamenen inguruan. Isiltasuna egon zen. Eta esan nahi dut, 15 proposamen zituen EAJaren erregistro bitartez hartutako idatziak. Eta horietatik 8 erdia baina gehiago, edo bertan jasotzen dira, edo 2026ko aurrekontuan egiten ari diren proiektuak dira. Erdia baino gehiago. Kopuruarengatik ez dut esango. Aipatu ditut gaur hemen proposatzen diren kopuruak zenbatekoak diren, eta EAJak aurkeztutako kopurua 1.300.000 euron geratzen da. Oso nabarmen azpitik behar ziren ekarpenetatik aurrekontuan proiektu hauek gauzatu ahal izateko. Baina, hala eta guztiz ere guretzat, aintzat hartu diren proiektuak dira. Adibide gisa esango dut, oinezkoen pasabideen espaloien berapenak 2026ko aurrekontutik egiten ari direla, egin dira ja batzuk. Hondartzako gabarroia berritu eta jartzea denok badakigu egin dela eta jarria dagoela. Auzobideetan inbertsioak eskatzen ziren 300.000 euro eta 375.000 euro jaso dira, proiektu bat badagoelako eta proiektuak ekarpen hori behar duelako. Kirol instalazioetan inbertsioak, kiroldegiko inbertsioari buruz ari zaretela ulertzen dut eta jasotzen zen zuen proposamenean 300.000 euro eta jaso dira 1.300.000 euro. Hondartzako belar artifiziala berritzeko proiektuaren egunerak eta eskatzen zenuten eta guk proiektua eguneratzen ari da eta proiektua bera lizitatzeko aurten jaso dire 1.200.000 euro. Erakusketa areto bati buruz ari zarete eta lanean ari gera 2026ko aurrekontuarekin Rameri etxean erakusketa areto bat jartzeko asmotan. Amaiurren senidetzarekin lotutako jardunaldi edo kultura ekitaldiak burutu dira aurten, hala nola herrikantan izan dira Amaiurko kideak, hitzarmena egin da Arma Plaza Fundazioarekin, ekainaren 20an ere hara bisita egin zen, ez dakit. Uste dut, esaten denean ez direla kontutan hartzen, ez dela egia. Kontutan hartzen dira, Alderdi Sozialistarekin 2026ko aurrekontuetan akordio bat egon zen, jaso ziren hainbat ekarpen, Alderdi Jeltzalearekin
erregistro bitartez sartzen du eta noski gobernu taldeak proiektuak aintzat hartzen dituela. Herri proiektuak dira. Eta herri proiektu bezala, uste dut, denok ados egongo garela proiektu hauek gauzatzearekin. Legealdi plan bat ere badaukagu, eta legealdi planean jasotako beharrei erantzuten diete, eta noski, jasotzen dira egingarriak diren heinean. Eta aipatu dudan bezala, gaur hemen eztabaidatzera goazen 3 puntu hauetan kredituak txertatzea da aurten bertan kontratazio horiek deitu eta aldela lanak hasteko egin beharrak prest daudelako. Beraz, ez nator inondik inora bat hemen aipatu diren prozedurako arazo hoiekin, hain zuzen justu kontrakoa dela egiten ari garena iritzi diot, eta proiektu hauek denok ontzat ematen baldin baditugu, bide ematea proiektuei izango litzake herritarren intereserako egin genezaken gutxieneko esfortzua. Bai, Maria? Eskerrik asko. Nik argitzearren Josuk esan duen bidetik. Zalantzarik gabe ez gaude gaur proposatzen diren kreditu gehigarrien kontra. Ez ditugu inolaz ere, ez dugu kontra bozkatuko, baina berriro esango dut. Bai, guk erregistrotik sartu genuen, horrela funtzionatzen du udal batek uste dut, erregistrotik sartu, eta zuk jaso zenuen bezala, jasotzerakoan zure aukera da, edo zure eskutan dago ogasun batzorde bat deitzea, edo guri deitzea guk proposamena helarazi dugu, eta horren inguruan gaur da, lehenengo eguna, erantzun bat jasotzen duguna. Guk martxoan egin genituen proposamenak. Noski eskatu genula orduan proiektua eguneratzea. Martxotaz ari gara hitz egiten, eta gaur abuztuan gaude dagoeneko. 5 hilabete pasa dira. Guk eskaera hori egin genuenean. Eta zuk esan dezu herri proiektuak. Eta argi esango dut, zuen eta gure arteko diferentzia non ikusten dudan. Nik esan dut hasieratik, gure taldeak ez du aurka bozkatuko. Gaur ekarri diren proiektuak eta inbertsioekin alde gaudelako. Baina uste dut zuek, ez dakitzen bat aldiz bozkatu zenuten ados alde edo abstenitu egin zineten oposizioan zenitenean herri proiektuen kontra. Beraz, uste dut diferentzia oso argi dagoela. Herriarentzat onak diren proiektuak babestuko ditugu eta gure bozkako botoa, kontrako bozka ez da egongo bozketa honetan. Baina hori argi utzi nahi nuen. Josu? Igor, herri proyectua. Es que da la sensación de que quieres apropiar el herri proyectua. El herri proyectua no solamente es el equipo de gobierno. El herri proyectua es el equipo de gobierno y también el resto de los concejales y el grupo municipal. Es decir, ese es el herri proyectua. No solamente es el equipo de gobierno del herri proyectua, sino también aquí la gente que de alguna forma aportamos, y si no, los que de alguna forma llevamos unos cuantos en esta casa, los de herri proyectuas, desde hace aproximadamente desde 2007 ha habido un montón de herri proyectuas que de alguna forma siempre, votando en contra de la abstención, siempre al final, siempre evolucionadamente han salido. Y tengo 2 ejemplos que tengo que marcar, y yo siempre digo el tema del autobús y el tema de los servicios sociales, el desplazamiento, y etcétera, etcétera, etcétera. Las casas de acogida y todo eso, que en su momento tal. El herri proyecto es global, no solamente es del equipo de gobierno, también es del resto de la gente que hemos estado aportando y seguimos aportando en la oposición, a veces votando a favor, abstenciones, pero siempre en los presupuestos y en las condiciones de crédito. Yo no te he discutido el tema del presupuesto. Es verdad que nosotros llegamos a un acuerdo, me parece muy bien, hubo un acuerdo del 2026, que hay algunas partidas que se han materializado, otras todavía no, y estoy esperando el tema de las ayudas a los jóvenes, que de alguna forma he visto por ahí que había una especie de subvenciones, etcétera, etcétera, me parece estupendo, me parece muy bien, pero eso es el herri proyecto de todo. Yo aquí, en el fondo, lo que voy un poco es a que a veces es importante en la política, no solamente en el momento, sino a tener estrategias claras. Y en este momento, no sé si es Agotanito o el equipo de gobierno, la estrategia no es clara, porque no es lo mismo lo que decía antes, lo que dice ahora. Porque el año pasado, vuelvo a decir, nosotros presentamos una tabla para el tema de la modificación de créditos, mutis por el forro, y que me dices, no, Josu, no, es que tú me tienes que insistir, ¿qué tengo que venir a porrear la puerta del ayuntamiento? No, yo ya he metido un registro. Ese registro se ha metido, por lo menos, y además incluso el año pasado me dije, no, nosotros
para aumentar el gasto y luego no hacerlo, no hay modificación de créditos, lo dijiste, clarísimamente además, que me parece razonable. Si no eres capaz de hacerlo, pues ¿para qué lo vas a hacer? Pero las estrategias son las estrategias. Y este año, en la misma política, pues has aplicado lo mismo. Desde el principio, una vez aprobado, lo que has hecho es, vía decreto, quitar partidas, añadir partidas, lo que de alguna forma ves que no se podía hacer a lo que vas a hacer, has ido modulando el presupuesto de 2026 al fin, al estilo del ayuntamiento, que me parece muy bien, que tú estás en la legitimidad de alguna forma, para eso estás, para gobernar y para ver globalmente lo que hace falta. Pero, hombre, también el resto, cuando de alguna forma presentamos una tabla sobre los objetivos a realizar, como es el tema de la modificación, por lo menos se tenga en cuenta pues a unas partidas que pudieran ser interesantes en esa estrategia que dices tú, la estrategia de futuro que aparece en el punto 6, me parece que está ahí, ¿no? Porque no se ha discutido. Todas las de las murallas, estrategias, bueno, al 2027, el 28, no se sabe. Yo voy al tema de los procedimientos. Lo que es bueno para el pueblo es bueno para el pueblo. Y yo creo que en esta casa, los que estamos aquí, ninguno hemos ejercido ningún derecho en contra del pueblo. El RI Proyecto A es de todos. Pero en ese RI Proyecto A hay un debate. Y un debate e ideas. Proyectos e ideas. Y el tema de la devolución de créditos está dentro de lo que es el proyecto de las ideas. Y a veces, en este momento no salen, pero luego a futuro siempre salen. O sea, es insistir y salen. Claro que el equipo de gobierno ha metido partidas que de alguna forma son planteadas por el PNV o por el Partido Socialista, me parece muy bien. O las propias de voz han dicho de Bildu, me parece correcto. Pero en ese debate, pues bueno, cada uno aporta, pero ya está. Entonces, yo lo que no, o sea, no, lo que te digo es que a veces no es lo mismo predicar que dar trigo. Y es lo que este equipo de gobierno en algunas cuestiones lo está haciendo. Y espero que de alguna forma se vaya modificando, en el sentido de que también cuando haya estas cuestiones, pues se cuente en este caso, con nosotros. Y yo creo que el tema de la devolución de créditos no se ha contado. Pero bueno, yo no voy a votar en contra de algo que beneficie a la ciudad, absolutamente, porque el tema del campo de fútbol deportivo, todos estamos en la estrategia, en lo que es las instituciones, en defensa de la gente. Y ese es un poco el tema, y es el fondo de la cuestión, que a veces la forma es importante también, porque la forma nos trae también el estilo de la práctica municipal, y a veces los resultados que vienen también vienen de la forma. Y eso es lo que yo en este caso estoy criticando. Criticarlo, de alguna forma poniendo en cuestión. Para que no sea que, no, yo sé, es que siempre tú, no, en cuestión. Nada más. Eskerrik asko, kuestionamendu horrekin geratuko naiz, baina aipatutako ongi egiten diren gauza guztiekin ere bai, eta noski egiten goazen heinean, egokitzen goaz, ikasten goaz, eta hobetzen goaz. Eta behin esan zian hemen udalkide batek atzera ez begiratzeko, aurrera begiratzeko baizik, eta usteko ja lehen aldiari begiratzeaz eta aurrera begiratzeko. Eta barkatu esatea, baina behin eta berriro udalbatza bakoitzean aldi bat baina gehiagotan lehen aldia hitz egiten diazute. Eta esango dut, iruditzen zait, hobetzeko baldin bada egokitzea beharrezkoa dela, hobekuntzaren ezinbesteko tresna delako. Beraz, ongi iruditzen bazaizue, galdera eginda ia proiektu bakoitza banan bozkatuko den, 3 puntuka bozkatuko dira, puntu bakoitzean jasotzen delako proiektuen zati ezberdinak, eta puntuka bozkatzea da proposamena, zeren bestela ditugun txosten tekniko guztiak berriro eraldatu egin beharko lirateke, eta ez litzatelekelako bideragarria izango aurrera jarraitzea proiektu hauekin orain ados. Beraz, 4. puntuan diru partiden arteko kredituak aldatzeko onarpen proposamena 681.000 eurokoa da, aldeko bozkak, aurkakoak eta abstentzioak, gehiengoz onartua, 4. puntua. 5. puntua, diruzaintzako gerakinekin kreditu gehigarriak aldatzeko onarpen proposamena 1.716.000 eurokoa da, aldeko bozkak, aho batez onartua, eta 6. puntua,
konpromiso kreditua onartzeko proposamena, hau da, konpromiso kredituetan 3.451.000 euro txertatzea 2027-2028ko ekitaldietan zatituta. Aldeko bozkak, aurkakoak, abstentzioak, gehiengoz onartuta beraz. Zazpigarren puntura pasako gara. Txakurrak biltzeko zerbitzuari dagokion eragozpen etengarriak kentzeko proposamena da. Hemen txakurrak biltzeko bezala ezagutzen genuen zerbitzua aldatu egin da. Etxeko animaliak babesteko legediak ezarritako betebehar berriak direla medio. Legedi honen aplikazioak zerbitzuaren kostean igoera handia eragin du eta aurreikusi ezin ziren kostuak eragin ditu udalen prozedura eta aurrekontuetan. Hau honela, jasotako fakturei ordaintzeko nahikoa etzen partida geratu da Hondarribiko udal aurrekontuan, 2026ko aurrekontuan, eta kostu hori aurre egiteko udaltzaingo sailetik txostena egin da, legeak ezarritako beharrei aurre egiteko zerbitzua dela adieraziz. Hala ere, udal aurrekontuan partida nahikorik ez dagoenez eta gauzatutako zerbitzuaren kostei aurre egiteko erreparoak egin dira udal kontu hartzaile jaunaren aldetik, eta gaur martxoko fakturaren ordainketari aurre egiteko erreparo txosten altxatzea da proposatzen dena. Izan ere, aurrekontuan diru partida nahikorik ez dagoenez, udalbatza da eskuduna erreparo hau altxatzeko teknikariaren txostenean azaltzen den modura. Bukatzeko adierazi nahi dut espediente bat zabalik dagoela, urte hasieratik gutxi gora bera, kontratazio prozedura modu egokian burutzeko, dagozkion pleguak eginak daude, bai plegu teknikoak eta baita plegu administratiboak, eta kontratazio publikoa udazkenean zabalduko da egoerari aurre egiteko beharrezko prozedura jarraituz. Ez dakit zerbait galderarik edo azalpenik behar den. Bai, Maria, zurea daitza. Bai, komentario bat bakarrik, pozten gaitu prozedura berria martxan dagoela jakiteak, baina bai puntu bateraino kezkagarria iruditzen zaigu, berriro beste olako puntu bat izatea eguneko aztergai puntu hauetan, eta kezkatu egin gaitu pixka bat prebisio faltaz, hau genekien aspalditik, eta gauza ez da bakarrik kontratu errekurrentea izan dela, baizik eta kreditu gabe gelditu dela partida, eta uste dute gauzak hobeto planifikatu eta kudeatu daitezkela, besterik ez. Baina, esan bezala, mezu positibo horrekin gelditzen gara, prozedura martxan dago, eta aurten bertan indarrean sartzen den. Eskerrik asko. Eskerrik asko, ez dakit besterik. Bai, Garoa, zurea daitza. Bai, gai honekin aipatu nahiko nuke, Igorrek aipatu duen bezala, ez da prebizio arazo bat izan, baizik eta lege aldaketa batek erakarri duen egoera bat, eta hemendikan arazoa edo eta behin identifikatuta mai gainean jarri nahiko nukena da, bai udal teknikarien aldetik eta gobernuak ere hala eskatuta zeinen azkar jarri den lanean arazo honi erantzuteko. Urte honetaz ari gara, martxoko ezintasunetaz eta udazkenerako dagoeneko pleguak eta martxan egongo direla. Eta baliatuko dut, atzerako begirada aipatu duzuten ez ere zuek, zeinen ohikoa izan den udal honetan 10 urte egotea kontratazioak burutu gabe, zerbitzuak bestelako eredu batean kudeatu da, eta beraz, lehenengo aldiz, Hondarribiko udalak animalien kudeaketari dagokion kontratazio publiko bat egingo du. Lehenengo aldiz gauzak egiten direnean badakigu ez dakigula ere zenbatekotaz ari garen, diru kontua kalkulatzea
oso zaila izan da. Eta orduan horregaitikan bai nahiko nukena da, bai udaltzaingotikan eta bai ingurumen saietikan kontratazio hau aurrera ateratzeko eta egindako ahalegina, esprina, jakintza, beste udal guztietara eta egindako dei guztiak eta egindako lan fin hori mahai gainean jarri. Lehen esan bezala, arazo honen aurrean gure jarrera izan delako ahalik eta azkarren egoera jabetu, onartu eta bitartekoak jartzea. Hori delako gure estiloa, delako arazoi aurrez aurre begiratzea. Eskerrik asko, beste hitzartzerik. Bai, Maria? Bai, barkatu. Nik prebizio falta esan dut, oraintxe bertan esan dezu garoa, martxotik ja arazo hau aurre ikusi egin delako, utzi eginda partida horretan kreditua bukatzea, eta bazegoen aukera likidazioa egintzenetik kreditua txertatzea partida horretan eta ez da egin. Argi dago, lege berri bat etorri dela, behar berri batzuk dauzkala udaletxeak, baina prebizioarena hortik zetorren. Kreditu gabe gelditu da partida bat, eta horrek egoera okertu du, bestela ez ginateke hemen plenoan erreparo hau altxatzeko prozedurarekin arituko, besterik ez. Eskerrik asko, Maria, nik argitzeko bakarrik oker zaude. Oker zaude izan ere martxoko fakturaz ari gara, lehen aipatu dut, legeak eragindako behar berriei erantzuten kostuak asko igo direla, udal guztioi gertatu zaigu, hau ez da gurean esklusiboki gertatu den zerbait da. Are gehiago esango dut, errekurrentea zen zerbait, zenbat urtetan errekurrentea izan zen, eta pleguen lanketa batean lanean ari zen aurreko urtetik jada udaltzaingoa, pleguak prestatuak zeuden, aurten ateratzeko urte hasieran, eta aurten urte hasieran gertatu dena da, bapatean uholde bat lehendik aurrikusitako zerbitzua askoz ere zerbitzu handiago bat izan behar duela, eta orduan plego guztiak berregin behar izan dira. Hau da, prebizioarekin lanean ari ginen, zuzentzeko saiakera bat egiten ari ginen, eta sail ezberdinei eragiten die, ja ez dere txakurrak izango baizik etxeko animaliak edo konpainiako animali guztiei eragiten dien zerbitzu bada, eta berregin behar izan da dena. Martxoko fakturaz ari gara hitz egiten, eta soilik martxoko fakturaz hitz egiten ari gara, prebizio bat egon delako eta moldaketa bat egon delako noski. Likidazioa gogoratzen dugun bezala martxoa baino beranduago egiten den zerbait da, eta likidazioa egin eta gero kontu horretan dirua txertatu egin da, baino martxoko faktura ordaintzeko ez zegoen diru nahikorik, orduan urtarria eta otsaila ordaindu ziren, martxoa da gelditu dena zintzilik eta martxokoa ari gara gaur hemen. Bestela izango ziren martxokoa, apirilekoa, maiatzekoa eta ekainekoa gutxienez gaur altxatu beharko genituzken erreparoak. Baina likidazioa egin ostean, kreditua txertatu zenez, martxoko faktura da zintzilik daukaguna. Eta espero dut argipen honekin ulertzea ez gaudela geldirik, egiten ari garela nekeziaz, esango nuke, teknikarien laguntzaz, ez soilik udaltzaingoa eta ingurumena beste hainbat zerbitzutako teknikarien laguntzaz ere eta egoera batek harrapatu gaituena udal guztioi nahiko hanka kontrajarrian izan ere lege bat ezartzen da bete behar batzuk ezarri dizkio administrazio lokalari, baina ez dizkio finantzazio iturriak proposatu. Orduan, beti gertatzen zaigun bezala, udalon gain geratzen da beste erakunde batek hartutako legearen bete beharren erantzukizun ekonomikoa normalean finantza iturria ezarri beharko lukelarik. Eta horretan gaude, eta esperantza osoa dugu, aurten bertan egoera bideratuko dugula, naiz eta bilbidean bizitu ditugun zailtasunak oso handiak diren, eta uste dut gaur hau altxatzeak eragiten duela enpresa hornitzaileari ordaindu beharreko faktura hori ordaintzeko ahalbidetzea. Beraz, 7. puntua, txakurrak biltzeko zerbitzuari dagokion eragozpen etengarria
kentzearen aldeko bozkak. Aurkakoak, abstentzioak, gehiengoz onartuta. Zortzigarren puntura pasako gara, IZPE SA-rekin sinatutako lankidetza hitzarmenaren gehigarria baliokotzearen proposamena da. Puntu honetan proposatzen denaren azalpena ematea dagokit, eta uste dut garrantzitsua dela gauzak argi eta zuzen azaltzen saiatzea. Ez baita erresa niretzat ere puntu hau azaltzea. Gaur mahai gainean duguna IZPE-rekin dugun lankidetza hitzarmenaren luzapenari dagokion gehigarria da. IZPE hemen gauden guztiok bakigu zer den, baina azaldu nahi dut IZPE Gipuzkoako Foru Aldundiaren eta herrialdeko udalen informatika zerbitzuak kudeatzen dituen sozietate publikoa dela. 2021-etik indarrean dagoen hitzarmen horrek Hondarribiko udalaren informatika zerbitzuen oinarri garrantzitsu bat jasotzen du. Iraunaldia 2021-2024 eta 2025-2028-rako luzapen aukera jasotzen du. Horrez gain esan nahi dut hitzarmenaren beraren 13. klausulak berariaz aurreikusten duela sinatzaileek aho batez adostu ahal izango dutela hitzarmena gehienez beste 4 urterako luzatzea. Hau da, 21-24rako hitzarmen hori 4 urterako luzapen aukera jasotzen zuen hitzarmenaren 13. artikulu horrek sinatzaileen esku geratzen zelarik, edo horrela ulertuta nuen nik behintzat irakurri nuenean. Eta kasu honetan hau da gertatu dena. 25-28 ekitalditarako luzapen gehigarria sinatu izana da gertatu dena. Esan dudan bezala, hitzarmenaren indarraldia 2021ko urtarrilaren batetik 2024ko abenduaren 31 artekoa zen, eta bi sinatzaileek, IZPEren aldetik eta Hondarribiko udalaren aldetik, hitzarmenak beste 4 urtez luzatzeko borondatea adostu zuten, 2028ko abenduaren 31 arte. Hori etzen hitzarmenaren xedetik kanpo erabaki zen zerbait. Kontrakoa, hitzarmenaren 13. artikuluak edo klausulak, hobeto esan da, berak aurreikusitako aukera baliatzea zen. Horregatik uste dut garrantzitsua dela hemen gauza bat argi uztea. Ez da egon borondate txarrik. Ez da egon udalaren interesen aurkako jarduerarik. Ez da interes partikularrik edo ezkutuko asmorik ere. Une hartan, udalaren borondate argia zen. IZPErekiko lankidetzari jarraipena ematea eta udalaren informatika zerbitzuen jarraitutasuna bermatzea ere. Eta hori ez da edozein zerbitzu. Gaur egun, udal administrazioaren funtzionamenduan zati handi bat informatika sistemen mende dago. Horregatik, hitzarmenaren jarraipena bermatzea udalaren interes orokorrari erantzuten zion erabakia zen. Baina hemen ere egin behar dut bereizketa bat. Borondatea eta prozedura ez dira gauza bera. Borondatea zuzena izan ziteken, eta espedienteak erakusten duen bezala horrela izan zen. Baina prozedurari dagokionez, kontu hartzaile jaunak hainbat gabezia identifikatu ditu. Aurretiazko fiskalizaziorik eza, organo eskudunaren aurretiazko erabakirik ez izatea eta idazkaritzaren aurretiazko txostenik ez egotea besteak beste. Eta hori ere aitortu beharra dago. Alkate naizen aldetik ez dut inolako arazorik gertatutakoa nire gain hartzeko. Nik sinatu nuen gehigarria, eta beraz, udalaren ordezkari gisa sinadura horren ondoriozko erantzukizun instituzionala ere nire gain hartzen dut. Baina aldi berean, ez dut uste zuzena denik sinadura hori testuingurutik kanpo azaltzea. Sinatu zena etzen hitzarmenaren baldintzak aldatzeko edo udalaren interesen kontrako konpromisoren bat hartzeko ekintza bat izan. Hitzarmenaren 13. klausulan berariaz jasotako luzapen aukerari erantzuteko sinadura izan zen. Eta bi sinatzaileen borondatea 4 urtez luzatzea izan zen.
Horregatik nire ustez gaur egin behar duguna ez da gertatutakoa zuritzea, baina ez da gertatutakoari benetan izan ez duen esanahi bat ematea ere. Kontu hartzailearen kontrola errespetatu behar da, eta horregatik gaude gaur hemen. Baina kontrol horren ondorioz sortutako egoera juridikoa ere behar bezala kokatu behar dugu. Idazkariaren 48/26 txostenak ondorioztatzen du osoko bilkurak gehigarria berretsi behar duela, eta sinadura egintzari eragiten dion eskumen akatsa deuseztagarria eta berrespen bidez konpongarria dela. Txosten horren arabera, ez da beharrezkoa gehigarria berriro egitea edo negoziatzea. Beraz, gaurko proposamena ez da alkateak egindakoa onartu eta kito. Gaurko proposamena da udalbatzak bere eskumena baliatuz, hitzarmenaren luzapena berrestea eta administrazio egoera behar bezala formalizatzea da. Eta horrekin batera, gastuaren aurrekontu tratamendua ere behar bezala zehaztea. 2026ko ekitaldiari dagokion gastua onartzea, eta ondorengo urteetako gastuak urteko aurrekontu bakoitzean banan kontsignatzea. Baimendu eta fiskalizatzea ere dagokion ekitaldian kreditu egokia eta nahikoa egotearen baldintzapean. Amaitzeko nire aldetik mezu argi bat utzi nahi dut. Nik sinatu nuen hitzarmena. Nik eta beste pertsona batek. Kasu honetan, Izbeko idazkari nagusiak. Horregatik, gertatutako honen erantzukizun instituzionala hemen udalean nire gain hartzen dut. Baina sinadura horren atzean ez zegoen borondate txarrik. Ez da interes partikularrik ere. Udalaren zerbitzu baten jarraipena bermatzeko eta hitzarmenak berak aurreikusten zuen luzapen aukera baliatzeko borondatea egon zen. Prozeduran ordea, gauzak ez ziren behar bezala egin badirudi. Urte terdi beranduago horrela adierazi zait. Eta hori aitortu eta zuzentzea ere udalaren erantzukizuna da. Niretzat hori da gaurko puntuaren gakoa. Erabakiaren borondatea eta erabakia gauzatzeko prozedura berezi behar ditugu. Borondatea udalaren interes orokorrari erantzuteko izan zen, prozeduran akats bat egon zen, eta gaur udalbatzaren aurrean akats hori dagokion organoaren erabakiaren bidez zuzentzeko proposamena dugu. Eta hori da nik uste dut egin beharrekoa dena horrelako kasuetan, eta hori da nire ustez instituzio honi zor diogun erantzukizunez jokatzeko modua. Ez dakit argipenik gehiago behar den, edo baloraziorik egin nahi den. Maria? Bai, eskerrik asko. Guk lehenik eta behin argi utzi nahi dugu ez gaudela informatika zerbitzua ITFeren bidez ematearen aurka, noski. Hitzarmenak berak zerbitzu informatiko, tekniko, segurtasun eta laguntza ugari jasotzen ditu, eta horrelako zerbitzu bat beharrezkoa da udalaren eguneroko funtzionamendurako. Arazoa ez da zerbitzua, arazoa da nola egin den. Hitzarmena 2021ean sinatu zen, eta 4 urteko indarraldia zuen luzapena 2025ko urtarrilaren batetik, 2028ko abenduaren 31ra egitea aurreikusten zen. Baina luzapena urtarrilaren 28an sinatu zen, aurreko hitzarmena da amaituta zegoenean. Eta guk ez dugu hori esaten, kontu hartzailearen txostenak berak esaten du luzapena estemporaneoa dela eta proposatutako berrespenak ez duela legezko oinarririk. Ofizioz berrikustea proposatzen du. Beraz, berriro ere, udal administrazioaren ohiko bidea izan beharko lukeena ez da behar bezala egin. Eta hemen, ezin dugu beste aldera begiratu. Gobernuak hitzarmen bat 4 urtez luzatu du, epea amaitu ondoren sinatutako dokumentu baten bidez, eta orain plenora ekartzen du egoera hori berresteko. Kontu hartzaileak ordea ez du bide hori babesten. Horregatik, guk ez dugu zerbitzua zalantzan jartzen, baina bai espediente hau egiteko modua. Ez dugu oztopatuko informatika zerbitzua ematen jarraitzea, baina ezin dugu aldeko botoa eman prozedurari buruzko zalantza eta oharrak horren argiak direnean. Argi esan duzu, ez da borondate txarrik egon, ez da eskutuko asmorik egon, ez daukagu zalantza horretan. Baina badirudi orain beste modu batean deskribatzen direla udalak administrazio publiko bezala dituen arazoak eta zailtasunak.
Argudio asko ematen dira akatsak edo zailtasunak deskribatzeko. Bai, eta atzera begiratuko dut berriro. Lehen ez zegoen horrelako begiradarik zailtasun eta oztopoen aurrean. Honengatik guztiagatik gure taldea abstenitu egingo da. Eskerrik asko, beste valoraziorik, Josu? Sí, yo la verdad es que estoy hecho un lío. Estoy hecho un lío. A ver, ¿y por qué no se suspende este punto y se habla? A ver, es que tampoco se trata de que tú y nadie asuma no sé qué. Si se puede rectificar, si se puede modificar, si lo podemos hacer, ¿por qué no lo vamos a hacer? ¿Por qué tienes que asumir tú no sé qué responsabilidades en este caso? Porque has firmado. Bueno, pues igual si no, bueno, pues las firmas se hacen, se deshacen y se hacen de una forma diferente. Yo creo que este punto, yo creo que no hay que votar. Te lo digo en serio. No hay que votar. Y de alguna forma analizarlo en profundidad. Analizarlo en profundidad. Porque aquí no se trata de buscar que yo respondo o deje de responder. Al fin y al cabo, somos personas y de alguna forma, es decir, yo creo que, es decir, no sé, es que no sé si de alguna forma se puede arreglar. Yo, es decir, es que me siento un poco incapaz, impotente en votar algo que sé que de alguna forma es que alguien asuma no sé qué. No. No. Aquí, es decir, estamos en un ayuntamiento, en una corporación, en el cual si hay una cuestión que está mal, bueno, lo rectifiquémoslo, modifiquémoslo, demos pasos diferentes y arreglamos de otra manera. Hagámoslo, pero con voluntad de hacerlo, pero no porque nadie asuma no sé qué. Yo así lo entiendo. Así lo entiendo y lo digo así de claro. Eskerrik asko, Josu. Garoa? Bai, egunon. Batzordean gure aldetik esan genuen bezala, egia da luzapen hori, kontu hartzaileak identifikatu bezala, sinatu zela, behin hitzarmenaren data bukatu ostean. Gaur hemen planteatzen dena da, idazkari jaunak egindako planteamendua zuzenketa hori egiteko. Baina guk EH Bildutik batzorde horretan aipatu genuena zen, garrantzitsua zela, izferi eta Gipuzkoako Aldundiaren ardurapean dagoenez, jakinaraztea prozedura horretan egondako prozedura akatsa, ez dakit zei termino izan barko litzateke egokia juridikoki, baina iruditzen zaigulako sinatzeko proposamena garaiz kanpo handik iritsi zela. Beraz, egin behar den bitarteko bat, egin beharko den besteko bat, ezinbestean hemen oinarrira joan beharko dugu, eta oinarria da izfek bere hitzarmen prozedurak edo hitzarmenen sinatze prozesuak beste modu batera formulatu behar ditula, olako egoera batean, pentsatu nahi dugu udal ezberdinak ez topatzeko. Ze lehen alkateak aipatu duen bezala, izfe da Gipuzkoako udalok erabiltzen duten orokorrean zerbitzua beraien digitalizazio eta prozesu digital guztiak antolatzeko. Beraz, guri dagokionez eta idazkari jaunaren gomendioa jarraituz gaur udalbatza honetara ekartzen dugu, hor egon den akatsa zuzentzeko bidea, baina ezinbestekoa da izferi jakinaraztea, ze beste hurrengoan naizta beste hitzarmen berri bat egin, formula berdinekin lan egin ezkero, akats bat errepikatuko dela. Eta orduan, lehen esandakoa, identifikatu da urte terdira, baina identifikatu da hor prozedura akats bat egon zela, guazen prozedura hori zuzentzera, baina berezekin neurriak hartzera, errepikatu ez dadin. Eta ez errepikatzeko ardura, aldundiaren menpe dago, eta hori da guk EH Bildutik eskatzen genuena. Ez dadila errepikatu, eta beraz neurriak hartu daitezela izferen eskutikan. Eskerrik asko. Eskerrik asko, nik kontutan hartzen dut eskatutakoa. Ez dakit norbaitek dokumentazioa aztertu duen. Hemen hitz egiten denean lehengo prozeduraz eta oraingo prozeduraz. Aztertu dezute dokumentazioa? Zuk esan duzuna. Lehen nola egiten zen eta orain nola egiten den. Maria, aipatu duzu 2021ko urtarrian sinatu zela hitzarmena. Mesedez, diguzu esan ze datan sinatu zen
Hondarribiko alkatearen aldetik hitzarmena? Ez? Dokumentazioan, zuk esan duzu urtarrilean sinatu zela, ez? Ja, eske esan duzuna ez da zuzena. Eta zuk egin duzu referentzia lehengo prozedurena 2021ko urtarrilean sinatu zela. Sinadura 2022ko martxoan egin zen, 2021etik indarrean zegoen hitzarmen batena, 2021ko urtarrilaren batetik 2022ko martxoaren 30ean, azken bigarren egunean egin zen. Esan nahi dut, oraingo honetan sinadura eginda, adostuta aurretik bidaliko zen dokumentazioa eta sinadura sisteman sartu zen 2025ko urtarrilean, eta ez urte eta 3 hilabete beranduago. Esan nahi dut, prozeduretaz ari garenean, eta lehenera begiratzen duzunean, begiratu mesedez, zuek hemen eserita zinetenean nola egiten zenituzten prozedurak, izan ere, uste dut, diferentzia nabarmena dela hilabete beteko edo urte eta 3 hilabeteko atzerapenarekin aritzea. Beraz, Josuk aipatutakoa ez duela ulertzen, eske batzordean hitz egin genuen gai honetaz, ezin izan zenuen izan batzordean erabaki genuen aurrera jarraitza proposamen honekin, eta hori da udalbatzak gaur bozkatuko duena. Eta bai, Izferi, Gipuzkoako Foru Aldundiaren sozietate publikoari 2028ko amaiera aurretik eta 2021ko hitzarmen honen prozeduran ere egindako nolabaiteko luzapen horren egoeraren berri emango diogu, eta aldela modu zuzenagoan bideratuko da hurrengo lan hitzarmena, izan ere garrantzitsuena dena da lan hitzarmen honen beharra daukagula udalean, udal zerbitzu guztiak modu egokian funtzionatu dezaten. Bai, Josu? No, yo sobre este tema insisto, es decir, si de alguna forma no hay seguridad en la documentación, que hay informes por parte de intervención en ese sentido, y esto, a ver, es que, no sé, mi propuesta es desde luego no votar, y de alguna forma modificarlo, llegar, o sea, hablarlo y de alguna forma modificarlo antes de hacer ningún tipo de votación. La otra es votar y luego modificarlo, pero yo, desde mi punto de vista, porque al final, yo lo que no quiero es que aquí nadie tenga que asumir no sé qué. No, al fin y al cabo, son posiciones que, pues que si hay informes negativos o informes que de alguna forma no confirman esta posición, pues, hombre, pues y si de alguna forma se puede hablar y se ve que no está bien hecho, pues hablar con IFE y modificarlo, pero bueno, es mi propuesta. ¿Que no? Pues chico, vale, de acuerdo. Es mi propuesta. Nik argitzeko berriro ere, eske ez dakit, hainbeste urtean udalean zinegotzi bezala daudela txosten ezberdinak espedienteari lotuta. Idazkari jaunaren txostenak ahalbidetu du prozedura horrela gauzatzea, eta horrela ari gara gauzatzen udal honetako idazkari jaunak egindako prozeduraren baitan. Badaudela beste txosten batzuk ere, bai noski badaudela, baina eske zu kasu honetan ez dakit zergatik bakarrik hartzen duzun txosten bat kontutan, eta ez txosten guztiak. Legezkotasun prozeduraren txostena badago, eta hau da erabaki den proposamena batzordean eztabaidatu eta gero. Eta orduan, horrela bozkatuko dugu, horrela erabaki dugulako batzordean izandako eztabaidan. Beraz, 8. puntuan, Izferekin sinatutako lankidetza hitzarmenaren gehigarria baliozkotzearen proposamenaren aldeko bozkak, aurkakoak, abstentzioak, gehiengoz onartuta. Bederatzigarren puntura pasako gara, Hondarribiko ikerketa feministarako bekaren oinarriei hasierako onarpena emateko proposamena, ez ditxuri eskatuko diot mesedez puntuaren azalpena egitea. Bai, eskerrik asko Igor, egun on guztioi.
Bueno, ondo gogoratuko dugunez, osoko bilkura honek, 26 martxoan bigarren berdintasun plana onartu zuen, eta plan horretan ahalduntze sailean bibi bat ekimena jasotzen zen, honela esaten duena, emakumeen lana eta gizarteari eta historiari egineko ekarpena ezagutarazteko ikerketa lanetarako diru laguntza errebisatu eta berraktibatu. Orduan, agindu hau aintzat hartuta, beka hau prestatu da. Gogoratuko dut, 2026ko maiatzaren 21ean bekaren oinarrizko zirriborroak batzordera eraman zirela, bertan aztertzeko, eta baita ere, bertan adostu zen, epealdi bat ematea, kainaren batera bitarte, gainontzeko edo alderdi politiko guztiek egin zezaten nahi zituzten ekarpenak. Data hori pasata ekarpenak jasota, aurretiazko konsulta publikoa egin zen, legeak eskatzen duen bezala, eta konsulta publiko horretan etzen inolako proposamenik jaso. Beraz, zirriborro horren gainean, bai idazkari jaunak, bai kontu hartzaile jaunak, eta baita berdintasun teknikariak berak ere, txostenak egin zituzten, eta handik eratorritako aldaketa batzuk jaso zituen. Hau eta gero, uztailaren 9ko batzordean, alkateak berak proposatu zuen, kontu hartzaile jaunaren gomendio bat txertatzea ere, ontzat eman genuen, eta beraz hori izan zen, zirriborro honek jaso zuen azkeneko aldaketa, eta bertan diktaminatu zen udalbatza honetara ekartzea. Beraz, bekaren izenburua testualki honelakoa da, Hondarribiko ikerketa feministarako beka, eta bertan, izenak aditzera ematen duen bezala, aurkeztuko diren proiektuak ikerketa feminista esparroan kokatu beharko dute euren marko teoriko eta metodologikoa genero sistemaren analisia eginez eta botere harremanak, desberdinkeriak eta interseksionalitatea kontutan hartuta. Hau pixka bat gehiago aterrizatzeko, nolabait lan hildo batzuk aipatu nahiko nituzke, jendeak ere kokatu desan zertan egin daiteken lan hemen, ezta? Badaukagu, emakumeen eta gizonen arteko desberdinkeria sozialaren analisia egitea, zaintza sistemaren eta zaintza lanen antolaketa, banaketa eta balioa, genero indarkeria eta haren prebentzioa, arreta eta ondorio sozialak, interseksionalitatea, generoa bestelako desberdinkeria ardatzekin gurutzatzen denean sortzen diren errealitateak, alegia, klasea, jatorria, erlijioa. Badago ere bai, emakumeen parte hartze soziala, politikoa eta komunitarioa aztertzea, hiri eta lurralde antolamendua genero ikuspegitik, hezkuntza eta sozializazioa genero ikuspegitik, kultura, genealogia feministak eta emakumeen memoria historikoa, emakumeen ekarpen sozial, kultural eta politikoen berreskurapena barne, herritu, jai eta herri identitatearen adierazpenak genero ikuspegitik, maskulinitateen azterketa eta genero rolen eraldaketa, LGTBIQ+ komunitatearen errealitateak eta eskubideak aztertzea ere badokagu, eta azkenik berdintasun politiken garapen eta ebaluazioa, bereziki tokiko administrazioan. Gertatu daiteke lan hildo hauetatik kanpo, ikerketa feministaren barruan beste lan hildoren bat egotea, eta noski bekaren barruan hartzea. Eta jasotzen dugu ere aukera udalak ala nahi izango balu, udalak berak ezartzea zein izango den urte hortako gai berariazko gaia. Aipatu nahiko nuke ere, epaimaia nola antolatuta dagoen, laukidez antolatzen da, epaimai burua udaleko berdintasun teknikaria izango da, 2 epaimaikide edo bokal egongo dira, kasu honetan adituak izango dira, gizarte zientzietan adituak izan beharko dira, antropologia, soziologia edo antzeko disiplinetan. Eta azkenik idazkari bat egongo da, Hondarribiko udaleko administrazio elektroniko gardentasun eta partaidetza teknikaria izango dena. Epeak eta ordainketaren arira, esan 7.000 euroko ordainsaria daukala beka honek, eta 12 hilabeteko iraunaldia edukiko duela. Alegia, ebazten denetik eta egozten denetik, ikerlariak 12 hilabete edukiko du, txosten definitiboa idatziz entregatzeko. Eta 12 hilabeteko epea da, ez da luzapenik edo berrikuspenik onartuko.
beste gauza asko jasotzen dituzte oinarri hauek, zeintzuk diren beka honen benefiziarioak, nola egiten den puntuaketa, baina ez dut gehiago sakonduko, iruditzen zaidalako filosofia partekatzearekin gaurkoz behintzat nahikoa dela, izan ere gaurkoa hasierako onarpena ematea izango bai da. Beraz, hau esan da, gaurko udalbatzak hasierako onarpena ematen badio, hurrengo urratsak izango dira gaon publikatzea, behin publikatuta jendaurreko epean egongo da 30 lan egunez, interesdunek konsideratzen dituzten ekarpenak egin ditzaten. Epe horretan, ekarpenik egongo ez balitz, automatikoki indarrean sartuko litzateke, ekarpenak egongo balira, ohikoa den bezala, ekarpen horiek aztertu, ebatzi, hala badagokio dokumentua aldatu eta berriro ere udalbatzara ekarri beharko litzateke. Eskerrik asko ez ditu, baloraziorik zerbait galdetu nahi da. Bai, Maria, zure da hitza. Bai, gure aldetik, puntu honetan gure bozka aldekoa izango da. EAJ-PNV-tik emakumeen eta gizonen arteko berdintasunaren inguruko ikerketa sustatzea positibotzat jotzen dugu, noski, eta beraz, beka hau babestu behar dugula uste dugu. Baina gauza bat ere argi utzi nahi dugu. Ikerketa feminista sustatzea gauza bada, eta beste bat da udalaren baliabide publikoak ikuspegi politiko edo ideologiko jakin batzuk sustatzeko erabiltzea. Bereziki, ez dugu nahi berdintasunaren edo genero ikuspegiaren izenean gure hiriko errealitate jakin batzuei buruzko ikerketa guztiak ikuspegi bakar batetik planteatzea. Hondarribiak bere errealitate sozial eta kulturala badu, eta errealitate hori ere errespetuz, zorroztasunez eta ikuspegi pluraletik aztertu behar da. Baina hasieran esan dugun bezala, gaur alde bozkatuko dugu, beka bat sortzea eta ikerketa sustatzea positiboa delako gizon eta emakumeen arteko berdintasunean aurrera pausoak ematen jarraitzeko. Eskerrik asko. Eskerrik asko besterik. Josu? Bueno, ante la convocatoria de la Hondarribiko Ikerketa Feminista Bat Baketa, el Grupo Municipal Socialista del Ayuntamiento de Hondarribia considera los siguientes aspectos. La beca es una consecuencia directa de la aprobación del 26 de marzo del 2026 del segundo Plan de Igualdad de Mujeres y Hombres de Hondarribia, en el que se recoge en el eje de empoderamiento de las mujeres en la acción 2.2.1 que se ha concretado en la beca Intervención Feminista de Hondarribia. Ya hemos manifestado en ocasiones anteriores que en la elaboración del segundo Plan de Igualdad de Mujeres, Hombres de Hondarribia no tomaron parte todos los colectivos de mujeres de la ciudad. La exclusión de un número importante de mujeres en la elaboración de una cuestión de tanta importancia propicia al Grupo Municipal Socialista de Hondarribia. No apoyaremos el mencionado plan. Teniendo en cuenta que la beca que se propone es fruto del mencionado plan, mantener nuestra línea argumental, no vamos a apoyar la convocatoria de la beca propuesta en tanto en cuanto no se tomen parte todos los colectivos de mujeres de Hondarribia en la elaboración del plan de igualdad. Eskerrik asko Josu. Garoa? Bai, egunon, gure aldetik aipatu, positiboa ikusten degula onartutako bigarren plan horren lanana astearena, ez? Bertan jasotzen ziren ekintzak martxan jartzea, beraz beka honi dagokionez ere, gure aldetik epaimaikidei dagokionez, zegokion momentuan ere gure proposamen egin genuen, azken finean adituen profila zabalagoa izan zedin, ez ditxuk aipatu duen bezala, hain zabala izan daiteke ikerketa lerroa, iruditzen zitzaigula ere epaimaikiden profilare zabaldik usteare interesgarria zela, hori ere txertatu da, eta hasi dadila plana ere bere proiektu zehatzekin martxan, eta beraz begigonez. Eskerrik asko Garoa. 9. puntua beraz, Hondarribiko Ikerketa Feministarako bekaren oinarrien hasierako onarpena ematearen aldeko bozkak, aurkakoak, abstentzioak, gehiengoz onartua beraz. 10. puntura pasako gara, kirol erakundei dirulaguntza izendunak ematea onartzeko proposamena. Lupe, mesedez, zure da hitza. Bai, egunon.
Eskerrik asko. Gaur bosketara ekartzen dugun proposamen hau da herriko bi kirol taldek egindako eskaerari erantzunez bi diru laguntzen onarpenaren proposamena. Alde batetik, Hondarribiko itsaskariei baita elkarteak, bere jardunean erabiltzen duen furgonetaren motorra matxuratu egin zaie, ezinbestekoa daukate beraien jardunean furgoneta hori konpontzea, motorra oso aldatu behar da, eta beraz, proposatzen dugu 12.088 eta 51 euroko diru laguntza. Bestetik, herrian sortu berri den Ormabiko Zesta Kirol Elkarteak ere eskaera egin zuen, materiala, xisterak eta pelotak erosi ahal izateko dirua eskatzen zuen, sortu berria izan da eta kontutan izan da kirol zesta punta kirola praktikatzeko behar den materialaren kostu handia, ontzat eman dugu edo proposatzen duguna da 5.540 eta 58 euroko diru laguntza ematea. Besterik. Eskerrik asko, Lupe, ez dakit baloraziorik edo zerbait esan nahi den? Bozkatuko dugu beraz. 10. puntuan kirol erakundei diru laguntza izendunak ematearen aldeko bozkak. Hau batez onartua. 11. puntura pasako gara, 2026ko 1.757tik 2.116 zenbakira bitarteko alkate dekretuen berri ematearen inguruan galderarik edo badago? Berri eman da. Eta 12. puntua erreguta galderei dagokiena da. Atzo izan genuen bozeramaile bileran Josuk aipatu zuen zenbait galdera egiteko asmoa bazuela. Josu, zurea da hitza. Ez du denbora gehiagi izan esateko zuei, atzo aipatu nun. Lehenbiziko galdera da, plan orokorrei buruz, badakite oindela hilabete, erantzun bat igual izango zen duten, bide bat izan zen apon, jakin nahi dut gitxugara bera, noventontan nola dagon, nola di joan, gauzak zuzentzen ari diran, nola dagon. Ez ditxu mesez, mango jozu berri. Bai, zuzentzen beti. Gaur egun daukagun egoera da, fase honetan informatu behar duten administrazio edo sektorial guztiek informatu dute, batek salbu, Kostasen txostena oraindik ez zaigu iritsi, epez kanpo doaz, izan ere guk apirilaren 2an bidali genien plan orokorra eta 2 hilabeteko epea daukate informatzeko, beraz ekainaren 2an eduki beharko genuke haien txostena eta gaur egun oraindik ez daukagu. Zer gertatzen da, hemendik ezin dugula aurrera egin, Kostasen txostena pertzeptibo binkulante delako, eta azkeneko batzordean ez dakite txalok eskatuta, asmoa baizen abuztuan zehar batzorde bat egitea eta azaltzea izan ere uste genuen Kostaseko txostena jasota edukiko genuela, ze ekainetik pentsatuko duzuen bezala pelmada ematen ari gara telefonoz deika, eta esaten digutena da ez da alkaer, baina nokae. Orduan, Loreari komentatuko diot, ikusten duen hori gabe batzordea egitea zentzua dokan, izan ere, esaten dizudan bezala, pertzeptibo binkulante baldin bada, eta aldaketaren bat eskatzen baldin badute, orain arte egindako zuzenketak agian berriro moldatu behar dira. Eta jake gauden, nik Josu eskari bat egingo nizuke, izan ere Kostaseko badakigu Alderdi Sozialistaren zuzendaritzapean dagoela, beraz, herri honi laguntzerik izango bazenu, eskertua. Bigarrengo, ez dakite,
Bigarrengo galdera zen Zaldunborda asuntoa. A ber, bere garaian, nik ez dakit nola dijoan asuntoa, nola dagoen. Bere garaian, aipatu zen nola Zaldunbordako nagusiak udaletxeari zartu ziotela, impugnazio bat, reklamazio batzuk. Nik ez da momentu honetan ze bide izan du, bia kontentziosoa, nola dagoen, jakin nahi du pixka giro gara nola dagoen. Ze situazioetan gauden. Zaldunbordaren inguruan, ongi dakizuen bezala, bi enpresek demanda jarri zioten Hondarribiko udalari, demanda zibila jarri zioten Hondarribiko udalari eta Hondarribia lantzeneri, 14 milioi euroko kalte ordain eskatzen zutelarik edo nolabait, eta Hondarribiko udalak estrategia juridikoa prestatzen ari da, demanda zibilari erantzun bat eman zaio, eta dagokion estrategia juridikoa lantzen ari da Hondarribiko udalean dituzten aholkulari juridikoen bitartez eta beharrezkoa duten laguntzarekin ere. Osa, erantzun eman zaio? Bai, noski. Asunto, nik asunto hau ez dala oso, en fin, muy espinoso, pero bueno. Asunto terraza inguruan. A ber, ni badakit, nik ulertzen dut, hau gai oso komplikatua da, ez da erraza, gauza jende asko tartean, azkenengo zauketen epea eskatzeko eskaerak egiteko, nuzta ikainaren erdialdea edo inguru hortan. Gero, jende batzuk ari dira jasotzen ja notifikazioak ionen aurrenian, abostuen aurrenian. Y están recibiendo las notificaciones correspondientes. Sé que algunos han presentado un recurso sobre alguna cuestión. Me refiero porque de alguna forma puede alterar sustancialmente su situación. Y la pregunta es, y esa es una de las preguntas es si de alguna forma ese recurso que han presentado, si de alguna forma se le va a responder en tiempo y forma. Vale, recurso bat presentatu dute. Y luego, si de alguna forma ante la situación, que algunos han recibido, otros no, estamos en pleno mes de agosto, si en algún tema, y yo entiendo que ya, en fin, si el equipo de gobierno ha planteado, ha analizado el establecer alguna especie de tregua, vamos a decir, social, o no sé cómo decirlo. Claro, estamos en agosto, llegan las fiestas. Si de alguna forma haber a un tipo de prórroga en el sentido de que las personas se puedan adecuar, porque claro, hay gente que se está encontrando con que recibe la respuesta, tiene que establecer un tipo de mesas y tiene que hacer los encargos a los almacenes. No tienen, no hay o no le contestan. Si de alguna forma el equipo de gobierno ha planteado o ha pensado en establecer un tipo de prórroga hasta después de fiestas para poder de alguna forma centralizar. Y luego lo otro, si os habéis puesto en contacto con la Asociación de Hostelería, me refiero de Guipúzcoa, porque aquí no existe, que también de alguna forma estaba en este tema, y aquellas cuestiones que limen ciertas asperezas o se puedan llegar a ciertos compromisos, si de alguna forma se puede establecer un tipo de diálogo con aquellos que sí pueden mantener. Hay algunos que, bueno, que con el planteamiento que se les ha hecho, aún pueden subsistir o pueden plantear, pero hay otros que no, que de alguna forma tienen que hacer unos reajustes. Y si de alguna forma se ha pensado en algún tipo de negociación con la Asociación de Hostelería y buscar algunas fórmulas, pues no sé, que de alguna forma se adapte mejor al tipo de negocio, al entorno en el que están en ese sentido. Y yo decía lo de la prórroga de un par de meses, hasta después de fiestas, para poder de alguna forma sentarse a analizarlo y ver en detalle algunas cuestiones que, bueno, que un reglamento o una norma sí establece, pero que luego yendo al terreno en concreto, no más allá de mandar el plano, es estar con ellos. Esa es un poco la petición, si de alguna forma se piensa estar y si de alguna forma se ha pensado en establecer un tipo de prórroga hasta después de fiestas. Eskerrik asko. Estitxu, mesedez erantzungo diozu zu ari zarela espedientea kudeatzen. Bai. Bueno, a ver, hasiko naiz esaten udal honek
terrazen ordenantza onartu zenean, 3 konpromesu hartu zitula. Eta 3 konpromesu horiek bete ditu. Lehenengo konpromesua izan zen, oraindik lizentzien eskaera egiteko epea ireki baino lehen, establezimenduekin esertzea eta kasuan kasu aztertzeko zerbitzua ematea. Hau horrela, martxo guztian zehar, udal honek zerbitzu teknikoen zerbitzua indartu zuen eta ostalariekin elkartu zen banan-banan, haiei nolabait, haien lizentzia eskaera egiten laguntzeko. Eta hau neurri handi batean antolatu zen Gipuzkoako ostalari elkartearen bitartez. De hecho, eskerrak eman nahi dizkiet, izan ere oso modu fluidoan lagundu ziguten izan zedin. Beraz, hor uste dut, 2 galdera erantzuten dizkizu dela. Bigarren konpromesua izan zen, obra zibil baten bitartez, podotaktila jartzea, oinezkoen ziren kaleetan, eta nolabait, ordenantza indarrean sartzen zenerako inpaktua minimizatzea. Bigarren konpromesu hori ere beteta. Eta 3. konpromesua, zure beste galdera batekin lotuta dago, zeina den, ordenantza honen ondorioz, ostalariak egin beharko dituzten inbertsioak diruz laguntzeko oinarriak egin daude, batzordetik pasata daude, eta oraintxe bertan, agenda horrean jartzeko ez baldin badaude ja, orain egongo da. Beraz, nik uste dut honek ere nolabait erantzuten duela zure galdera hoiei. Rekursoen arira, egiari zor ostiralean hasi nintzen berriro lanean, ez dakit, rekursorik egondu den, teknikaria ere atzotik oporretan dago, beraz, baina udal honen konpromisoa beti izan da denboran eta forman erantzutea. Eta gero Josu, ze esango dizut, arau bat indarrean dago. Hortik aurrera gutxi gehiago daukat esaterik, baina bai esaten dizudana da, xedapen iragankorrak esartzen zituen 3 hilabeteko epe hori amaituta, zerbitzu teknikotako langileak lan handia egiten ari direla, establezimendu guztiekin kontaktua egin, gogorarazi zeintzuk diren haien betebeharrak, lagundu dokumentazio hori nola aurkeztu behar den egiten, eta baita ere, udaltzaingoa ari da, establezimendu, lan berdina egiten. Esango nuke, oraintxe bertan, pedagogia prozesu batean gaudela oraindik, izan ere, zuk esan duzu, ez da prozesu berreza izan, segurazki nire arloko apoa kenduta, noski, hau izango da prozesurik konplexuena. Eta udal batza honetan asko hitz egin da historiaz, eta prebizioaz, eta ez dakizen bat gauza esan diren, zen nahi dezutenik esatea. Eusko Legebiltzarreko legeak daude 97-tik, 2000-tik, irisgarritasun unibertsala bermatu behar zela nolabait exigitzen zigutenak. Orduan, prebizioa. Eta hori guztiari buelta ematea, ez da erresa. Orduan, nik hemendik zure galdera eskertzen dizut, eta aprobetxatu nahiko nuke eskerrak emateko alde batetik herritarrei, batez ere, tentsio handiena inguruan bizi diren hoiei erakutsitako pazientziagatik, baita nerekin ere, ze azkenean prozedura luzatu zait. Mugikortasun arazoak dituzten hoiei, lehenago ez ekiteagatik, eta erakutsi duten jarrera eta pazientziagatik eskerrak. Diodan bezala, ostalaritza elkarteari ere eskerrak, eta sektoreari orokorrean erakutsitako lankidetzarako gogoagatik. Eta bereziki gaur, eskertu nahi diet, hirigintzako lantaldeari eta baita udaltzaingoari egiten ari diren lan txukun, baina baita ere, hori ez punitiboa, baizik eta pedagogia guazen herri bezala denok aurrera egitera. Hemen hitz egin da, herriarentzako onak ziren proiektuen alde egingo zenutela, adierazi duzute, bai zuek eta bai zuk ere bai. Eta gustatuko litzaidake,
prozesu honen azken fasean gaudela, hau da, implantatzeko fasean gaudela, konpromesu hori berretxiko bazenukete, eta Hondarribia 21. mendera ekartzera lagunduko bazenukete, denok irabaziko dugulako. Beraz, Josu, uste dut erantzun dizudala. Eta bestela, igual erantzun teknikoagoak, teknikaria zelenean bueltatzen da, eta nahi baduzu, elkartu gaitezke. Laugarrena da, azken finean, fetxak aurrera joazte, hien sortzia hemen dago, alarderen inguruan udaletxeak dekretu bat atea behar du, bi eskarei buruz, bat ahosek da bestia Jaizkibelek. Nik galdetzen, azken finean, beti hitzein dugu, eta gauzak hobeto joteko, hona izango litzatekela dekretu atea baino leheno, alkarrizketa bat izatea, bere momentuan, hor inguruan, ibilidan taldeen lan hori, bai ahos eta bai Jaizkibelen inguruan, adostasun bat iristeko posible izaten lehiken. Hori aipatu da, ni nire buruan beti izan dut, ezta? Eta orduan, lehenbiziko galdera da, azken finean, beste elkarre urrezte hori egiteko posibilidade dagoen bai batzuken da bestekin dekretu ate baino lehenago. Eta bigarrengo galdera da, dekretuaren inguruan ze fetxatan inguru itxigura bera espero da. Bi galdera dira. Bueno, nire aldetik elkarrizketarako bideak beti egon dire zabalik. Orduan, bi eskaera daude zuk esan bezala, eta bi eskaera hoien inguruan, baimentze dekretu tramitea irekia dago, martxan dago. Badakit idazkaritza sailetik dekretuaren nondik norakoan lanean ari direla, badakit udaltzaingotik ere lanean ari garela, eta noski eragileekin bilerak egiteko ere ateak zabalik daudela eta bilera horiek burutuko direla. Zure proposamena zer da? Elkartzea eragile guztiak batera egon daitezkeen esadostasunak? Ez dizut hori oso ondo ulertu, Josu. Una vez he hablado sobre este tema y ya lo he manifestado, y no quiero manifestar por el secreto por el órgano que de alguna forma yo lo he manifestado, pero no quiero hablar del órgano, sino estoy en el pleno. El tema del órgano es una cosa y el pleno. El órgano me refiero a la Junta de Portavoces. Yo lo dejo ahí fuera, eso no es un tema aquí, hablo del pleno. La voluntad siempre ha sido de que en su momento, hace un año, hubo una iniciativa interesante de un documento que se firmó, y además se nos dijo por parte de AOSE y por Jaizkibel con el tema del ayuntamiento, con una serie de cuestiones, aspectos, y que de alguna forma pudieran desembocar en algún tipo de acuerdos, encuentros y de acuerdos en este sentido. Y va un poco en esa dirección, si el ayuntamiento o el equipo de gobierno va a intentar, antes de sacar el decreto, pues buscar un poco la posibilidad de que se pueda buscar algún tipo de acuerdo, de consenso, de cara a lo que es la utilización y el mismo tema. Esa es un poco la primera. Pero la segunda, lo de la fecha, pues bien, pero esa es un poco la intención. O sea, es si somos capaces de alguna forma, de establecer dentro de lo que es la convivencia, pues el eje, el encuentro, para que las cosas vayan, como todos esperamos, unas fiestas tranquilas en que cada uno ejerza su propio derecho. Alkate honen aldetik ez dago desio handiagorik, horrela ematea baino. Nik dei egiten zaituztet, bai hemen gauden udal ordezkari guztiei, baita herri eragile guztiei ere, horrela eman dadin. Adostasunez eta inolako gatazkarik edo begi txarrik izan gabe, guztion artean askoz ere hobeto pasatu halko ditugulako jaiak, eta
alkate honek deia egiten dizue, bilera burutuko da bozeramaileena, bilerak burutuko dira eragileekin, eta nire aldetik guztiok elkartzeko gainera aukera eukiko bagenu, gonbitea luzatzen dizuet jaiaren aurretik, dekretuaren inguruko bilera amankomun bat egitera, adostasun hori oinarri eukiko duena. Eskerrik asko. Beste galderarik? Ongi baderitzozue, 11 laurden gutxi diren honetan, amaitutzat emango dugu abuztuko ezoiko bilkura hau, eskerrik asko guztiei bertan parte hartzeagatik eta zuen ekimena udalaren alde egiteagatik.